Pentsiodunek manifestazio deitu dute adinekoen finantza bazterketaren aurka protestatzeko. Euskal Herriko nekazarien elkartasuna, UAGN eta ekoizle kooperatibak deituta 200 traktore baino gehiago 100 nekazari abiltzain zein herritar batu dira Iruñako kaletan. Nafarroko Gobernuak eta Justizia Auzitegi Nagusiak osasun mentaleko arreta protokolo bat sinatu dute prozesu penaletan. Kontratazio mugagabea 101 hasi da otsailean Nafarroan. Nafarroko Gobernuak funts europarrek finantzatutako proiektuak kudeatzeko iruzurraren aurkako neurrien plana onartu du. Turismok prestakuntza personalizatu abian jarriko du tokiko erakundek, partzuergoek eta turismo elkartek andolatutako 82 ekitaldi turistiko iraunkorretarako. Gobernuak martxoak 8 emakumeen nazioarteko egunaren karietara adierazpen instituzionala onartu du. Iruña Estok 2022 ekimenak 3 egunez deskontuak ekarriko ditu hiriko 101 establezimentuetara. Adinekoak krisiari aurre pentsiodunen koordinakundeak manifestazioa deitu du gaurko. Martxoak 4 adinekoak bankuen aurrean lelopean kolektiboaren, eten digitalaren eta finantza bazterketaren aurka protesta egiteko. Hala jakinarazitu asteazkenean Fernando Biedma koordinakundeko ordezkariak prentsaurrekoan kolektiboko beste kide batzuekin batera mobilizazioaren xehetasunak azaltzeko. Adierazi duenez manifestazioa 12 abiatuko da Gazteluko plazatik eta gobernuaren ordezkaritzaren aintzinean amaituko da hainbat banketxetatik igar ondoren. Adinekoek jasotzen dituzten bazterkeriari eta tratu txarren inguruan protesta egiteko. Biedmak herritar guztiekin bat egitera animatu du, batez ere adineko personekin eta herritar ahulenekin. Adinekoak bankuen aurrean. Adinduek krisiaren aurrean adoreturik deialdi bat egiten dute martxoaren 4 Gaztelu plazan elkartzeko, eguerdiko 12etan. Gaztelu plazatik Bizpahiru banku atarietara joanen da, bankuekiko dituzten arazo eta eskakizunak idatzi batean irakurtzeko. Bankuek ez baitute finantza arreta egokirik eskaintzen adinduentzat. Ondoren, gobernu zibilaren aurrera joango da manifestazioa. Hortik eta manifestazio leloa. Adinekoak bankuaren aurka. Deitzaileak berriz, honako kolektibo hauek dira. Amona, Anapen, ANAP, Lakarra adinduen elkartea, Komisiones Oberazko Pentsiodunen Federazioa, Sasoia eta UGTko jubilatu eta pentsiodunen elkartea. Egitasmo honen zergati batzuk aipatuko ditut labur bilduz. Adinekoak bankuen zerbitzua gero eta urrunago sentitzen dute. Behar pertsonaletarako ordutegiak murriztuz doaz egunetik egunera. Beraz, finantza arreta erabat zaildu zaie adinduei. Oinarrizko zerbitzuak, adibidez, telefonoa, argindarra eta beste batzuk eskudirutan ordaintzeko ere ez dago biderik. Txartelez, kutxazain automatikoetara bideratzen dituzte. Kontu korronte bat ireki, libreta bat egin edo zerbitzu ordainketak izateagatik ordaindu egin behar duzu. Sukursal asko desagertzen joan dira herrietan eta baita ere hirietako gune batzuetan. Dena birtualtasunera bideratzea dute helburu, eta horrek ez du egungo adindu askoaren egoera kontutan hartzen. Arazo larria da baita ere, Nafarroko herri askotan
internet erabili naita ere, estaldura ez delako iristen edo ez delako egokia ezinezko suertatzen zaiela. Nafarroan, banku handien, politikari eta exekutibo handinaien jokabideak Nafarroako aurrezki kutxa desagerrarazi zuten. Eredu bat amaituz, non orain gutxi arte estatuak entitate propioak arautu eta sostengatzen baitzituen ekonomiaren funtsezko sektoreak finantzatzeko, nekazaritza dela, industria, garapen lokala eta eraikuntza hain zuzen. Bestalde, botere publikoen betebeharra da herritar guztiei oinarrizko banku zerbitzuetarako sarbide egokia bermatzea, inor bazterrean utzi gabe. Beraz, adinduek bankuen aurrean, finantza bazterketa honen prozesua geldiarazteko eta eskaera hau egiteko bilduko dira martxoaren 4. Espainiako eta Nafarroko gobernuek legedia egoki baten bidez, erakunde pribatu eta publiko guztiak behartu behar dituzte adinekoei arreta egokia emateko, eta eragotzi aldi berean bankuaren eta administrazioaren digitalizazio prozesuak ez dezan utzi inor atzean eta baztertuta. Era berean, Estatuan eta Nafarroan banku publiko bat berreraikitzeko plan integratua berehala sortzeko eskatuz. Horretarako oso garrantzizkoa da bai adinduak eta bai gainontzeko herritarrak ere martxoaren 4 etor daitezen manifestazio honetara. Eta ahaztu gabe esan nahi dut, nire lagunak esan duen bezala, momentu honetan bizitzen aigaren egoera nahasi eta bortitzean, gerraren aurka gaudela eta irtenbide negoziatuak landu behar direla diplomazia eta dauden edo egon daitezken bitarteko guztiak erabiliz. Eta hau da nik esan beharreko neukana. Oso laburra egin dut, nire lagunak luze azaldu du, eta idatzian ere agertuko dira xetuagoak puntu guztiak. Euskal Herriko nekazarien elkartasuna UAGen eta ekoizle kooperatibak deituta, 200 traktore baino gehiago 100 nekazari abeltzain zein herritar batu dira Iruñako karriketan. Landa eremuaren defentsa, nekazaritza eta abeltzaintzarako ekoizpen baldintza hobeak, lurra eskuratzeko aukera, familia izaerako abeltzaintza eta nekazaritzaren sustatzea, faunaren kontrol hobea, erreforma fiskala, diru laguntzak eta despopulazioaren aurkako neurriak aldarrikatu dituzte elkartaratzean. Eduardo Santos Nafarroko Migrazio Politiketako eta Justiziako Kontseilariak eta Joaquin Galbe Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiko presidenteak lankidetza protokolo bat sinatu dute eta formalizatu dute. Prozedura judizial penaletan sartuta dauden persona guztien osasun mentalaren arretaren arloan. Lankidetza hori espetxe osasunaren arloko eskumenak bere gain hartzearen eta zigor betearazpenaren eta justizia errestauratiboaren zerbitzuak presoen gizartaratzean eta eskubideetan arreta personalizatu emateko egindako ahaleginen emaitza da. Urteko bigarren hilabeteko datuen arabera 876 langabe gehiago daude, hilean 102ko igoera, 1287 gehiago gizarte segurantzan, hau da 0,4 eta urtarrilan baino minus 118,3 gutxiago kontratatu da.
Halere urteko kopuruetan, hau da 2021eko otsailarekin alderatuta behera egin du nabarmen langabeen kopurua, 9.293 langabe gutxiago dira. Hau da minus 21,6. Bestalde, enpleguaren urteko hazkundea afiliazioa 9.391 afiliazioko izan da, 3,3 eta 1.810 kontratu gehiago egin dira. Halaber, 2020ko otsailarekin alderatuta, hau da COVID-aren pandemia hasi aurreko hilabetearekin alderatuta, 5.666 afiliazio gehiago daude Nafarroan, hau da 2% gehiago, beraz, foru komunitateko enplegu maila pandemiaren aurrekoa baino handiagoa da. Kopuru horiekin otsailaren amaieran 33.683 persona zeuden langabezian, otsailan 24.324 kontratu egin dira eta batez besteko afiliazioak 284.481 dira. Hau errealitate sozialaren behatokiak emandako datuak dira. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran, Nafarroko gobernuko kideen eta Nafarroko foru komunitateko administrazioko goi kargodunen gobernu onaren kodea onartzeko erabaki hartu du. Baita Nafarroko foru komunitateko administrazioko enplegatu publikoen jokabideari eta printzipio etikoi buruzkoa ere. Era berean, berreskurapen, eraldaketa eta erresilientzia plana gauzatuz, berreskurapen eta erresilientzia mekanismoaren kontura finantzatutako proiektuen kudeaketaren esparruan iruzurraren aurkako neurrien planaren eredua onartu da. Gobernu bileraren osteko prentsaurrekoan Elma Sainz ekonomia eta ogasuneko sailburuak adierazi du onartutako plana eredu bat dela. Sailek beren jarduera garatzen den antolaketa errealitatera eta erabiltzen dituzten kudeaketa tresnen ezaugarri zehatzetara azkar egokitutako jantzia eraiki ahal izateko. Saintzen arabera, konpromiso horrek berekin dakar gobernu honek ahalik eta gardentasun handienekin lan egiteko duen asmo sendoa, berreskurapen eta erresilientzia mekanismoaren Europako funtsen iritsierari buruzko erabakiak hartzeari dagokionez. Bestalde, onartu den ekimenak herritarrei lasaitasuna eskaintzeko ere balio behar du, uste baitu legezkotasuna betetzeko tresna guztiak aktibatuta daudela. Onartutako testua bat dator Europak berreskuratze, eraldaketa eta erresilientzia planaren erakunde betearazleentzat iruzurraren aurkako neurrien plan bat onartzeko duen betebeharrarekin. Garapen ekonomiko eta enpresarialeko departamentuko turismo, merkataritza eta konsumo zuzendaritza nagusiak jarduera turistiko jasangarriak antolatzeko prestakuntza ikastaro bat jarriko du abian, eta guztira 82 ekitaldi turistiko antolatzen dituzten 21 toki erakundek, 5 partzuergok eta 6 turismo elkartek parte hartuko dute. Ikastaroan martxoaren 23an, 28an eta 30an emanen da online modalitatean eta 6 orduko iraupena izango du. Foru gobernuak adierazpen instituzionala onartu du martxoak 8 emakumeen nazioarteko egunaren harira. Martxoaren 8 dela eta emakumeen nazioarteko eguna, Nafarroko gobernuak emakumeen eta gizonen arteko berdintasun errealet eta eraginkorrarekin duen konpromiso erakusten du herritarren erdiaren, hots emakumeen herritartasun eskubideak sustatzen dituzten politika publikoa gauzatuz. 2022an gizarte osoa gonbidatzen du ikuspegi feminista hartzera gaur egungo erronkei aurre egiteko. Neurri eraldatzaileen bidez eginen diegu aurre erronka hoiei, helburu izan da oraindik ere iraundirauen genero arrakala gainditzea. Koronavirusaren pandemia gainera larriagotu egin baitu. Desberdintasun horiek agerian jarri dira bereziki zainketen eta emakumeen aurkako indarkeriaren eremuetan eta argi eta garbi dago errealitatea ez dela berdina gizonentzat eta emakumeentzat. Nork bere esku hartze eremuan guztiok berdintasuna lortzen laguntzeko unea da. Nafarroko gobernuak gizarte zibilaren protagonismoa defendatzen du bidezkoago izanen den gizarte kontratu berri batean. Halaber azpimarratu nahi dugu Nafarroan bizi diren emakumeek beren bizitza eta autonomia mugatzen dituzten oztopoak egunero gainditzeko duten adorea eta indarra edozein direla ere haien adina, baldintza jatorria eta bizi egoera.
Berariaz adipatu nahi dugu, desgaitasuna duten emakumeak ere izan ere Nafarroko CONCENF Federazioari berdina 2022 saria eman diote eta hala aitortu zaie emakume hoiei Nafarroko aldaketa sozialaren alde egin duten ekarpena. Mugimendu feminista eta Nafarroa osoko emakumen elkarteak ere zoriondu nahi ditugu azken urtetako aldaketetan lagundu baitute. Halaber, Nafarroko gobernuak gaitzetsi egin ditu emakumen eskubideen aurrerapenaren kontrako erreakzio negazionistak, aldi berean berresten du bizitzaren jasangarritasunari balioa ematen dion gizarte eredu bat lortzeko apustua. Horretarako, genero estereotipoak eta rolak hautsi behar dira. Horregatik guztiagatik herritarrak emakume zein gizon gonbidatzen ditugu datorren martxoren 8an eginen diren ospakizun eta aldarrikapen ekitaldiekin bat egitera. Aurrera egin dezagun gizarte guztiz demokratiko baterantz, berdinzalea, inklusioa eta emakumeen aurkako indarkeriarik gabea. Hortzegun ostiral eta larunbatetan itzuliko da hiriko dendetara Iruña Stock kanpaina eta edizio honetan hiriko hainbat sektoretako 100 establezimentuko parte hartuko dute. Ekimena Iruñako udalak eta merkatarien elkartek elkarlanean egin duten ekimena da eta xede du hiriko merkataritza dinamizatzea modu bateratuan eta 3 egun zehatzetan saltokietan bertan deskontuak eskainiz. Kanpainaren atxikitako establezimentuak Iruña Stock 2022 kartelarekin identifikatuko dira eta ikus daiteken toki batean jarriko dira bezeroei jakinarazteko hautatutako egunetan zehar deskontu bereziak dituzten produktuak eskainiko dituztela. Guztira hiriko 9 merkataritza eremutako negozioek parte hartuko dute, zehazki Zabalgune, Aldezarra, Iturrama, Arrotxapea, Sanduzelai, Donibane Ermitagaina, Mendebaldea, Martin Azpilkueta, Mendillorri eta Txantreakoek. Iruña Stock 2022 ekimeneko parte hartzaileen artean honako hauek saltzen dituzten establezimentuak daude. Moda oinetakoak, kirola, osagarriak, elektronika, informatika, telefonia, elikadura, altzariak, apaingarriak, loreak eta landareak. Oihalak, aurrendako artikuluak, etxerako gauzak, komunak eta osagarriak eta musika instrumentuak. Era berean badaude liburu dendak, ile-apaindegiak, estetika zentroak, optikak, bitxi dendak, lurrin dendak, farmaziak, masaje zentroak, belar dendak eta burdindegiak.